Egunon, azoren sortzize, hemen goizean goiz etorri naz, unino ondo argitu barik dau. Eta, bueno, buelta harin bat egiteko asmotan. Besteko egin gizu batzu dauz, eta ia zer dauen. Ia atzokoak dauzen, edo orkatzak zeuz ere tregoetxu bat emoztien, a ber. Ez da ba, hemen ja janda ikusten dudaz, hemen bebai, eta txikitxu berriz. Bueno, dut esan, 17 litro bota deuz, azkeneko orduetan, bueno, eta aurreko egunin bebai, zuzer. Eta, bueno, zeuzer guztitxe badau. Ikusiko dugu, a ber, ia, progeitxo botako balu, beto. Horri ikusten da janda, eta itxoe baten edarra izan da. Bueno, badakio beste gauze bat. Zera, gaztainen kidekinok pintiek ez deuz, zera, babesten. Hemen nip, atzokoak janda, eta hause be janda. Bueno, hause librau da, ez da bat behasi, huintzet hartukot, bat hartzearen bentzat. Jo, bape barik itzeko nahu, hamen eitzin hausen nahi nebe babestute, eta edarra barriz, eta janda. Hemen itxuro baten, haube, zera, txapela janda. Txapela janda. Jo, itzela da. Ni ez nazi inoz eize sale izen, baina ezin dugu ez da horturi dukin. Osa, itzela da. Itzela. Ja, hemen, apure babestute itxitako baka ber. Gauze bera. Ez da ja jati, eustute danak. Jo, aurreko egunetako posa guztiz, disgustua bihurtuta. Atzo itzitako bat izan ezik, guztizek janda. Eta barritza bai. Baina guztiz janda, batez betxapela, baina oina bai askotan. Baina, bueno, oina geratzen izin da, horri izin da aprobetzau bez. Kasu baten izan ezik, oso, kriston izguztu. Baina bintzat ikusten duzue, bat horrela. Behar bada gaur freskotxo egiten deu, apurete peldu behar dau, baina denbora kontu da. Venga, ondo izan eta ia zuerte gehiago dauen bizer.